Arratsaldeon eta ongi etorri Baiondo Udalbiltzari sarearen prentxaurreko agerraldi honetara gerturatu zareten guztioi. Jakingo duzuenez, pasadan urtarrilaren 20an Madrilgo Auzitegi Nazionalak Udalbiltza auziaren epaia plazaratu zuen. Besterik ezin izan eta absoluzioa iritsi zen. Bai Udalbiltza erakundea berarentzat, bai auziperatu guztientzat. Eta noski, gure herrikide diren, Miren Josu Aranburu eta Joseba Garmendiarentzat. Zorionak beretan bioi, Miren Josu, Joseba, eta eman besarkada bat gure izenean beste auziperatu guztiei. Zorionez, atzegerat geratu da orain 7 urte hasitako amaizgaiztoa. Ez dugu ahaztu behar auziperatutako batzuk Bortizki berain etxetatik atereak izan zirela. Instituzioaren lokalak klausuratuak, kohesio fondoaren dirua baitua, eta auziperatutako gehienak hilabete luzeak kartzelan pasa zituztela. Zorionez, atzera geratu da iazko uztailean 15ean epaia zenetik auziperatuek eta beraien familiartekoek jasandako ezinigona, beldurra eta ziurgabetasuna. Madrilerako bidaiak eta bizitza arrunta ezin egina. En este tipo de juicios, como el desarrollado contra Udalbiltza, nunca se sabe si son determinantes la labor llevada a cabo por abogados y enjuiciados. Nunca el saber si inocente es garantía de nada, puesto que desde su germen queda claro que son juicios de motivación política. Nosotros, y tenemos demasiadas experiencias en este sentido, no nos creemos que el sistema judicial español sea garantista, no por lo menos en estos casos. Y por ello creemos fundamental la respuesta a la injusticia que se desarrolla desde la ciudadanía, desde el pueblo. La participación y la movilización de la gente es importante para condicionar políticamente precisamente aquello que surge como una utilización política de la justicia. Y por lo tanto creemos que debemos felicitarnos, y así lo hacemos desde la red Baiondo y Sarea. Felicitarnos por la respuesta dada, por el nivel de movilización y por la solidaridad mostrada por los ciudadanos de Urretxu y Zumarra. Por supuesto, queremos hacer explícita esta felicitación y este agradecimiento a todos aquellos partidos políticos, agentes sindicales, sociales y culturales que hoy, de una forma u otra, estáis aquí representados. Agradeceros fundamentalmente el haber entendido la injusticia que se estaba cometiendo con este juicio y por haberlo manifestado así públicamente. Queremos extender el agradecimiento al Ayuntamiento de Urretxu por haber sacado adelante la moción en contra del juicio y por las facilidades dadas en nuestra labor. Cómo no, un agradecimiento muy especial a alcaldes, exalcaldes, concejales, exconcejales, por el valor específico de vuestra presencia en las distintas iniciativas. Gracias por haber entendido que más allá de las personas concretas, era la propia institución Udalbiltza, no lo olvidemos, una institución emanada desde la autonomía municipal, la que estaba en peligro. Eta azkenik, gure eskerrik sentituena, abian jarritako ekimen, mobilizazio, agerraldi eta barretan, zuen presentziarekin, edo ekonomikoki, edo gure gana interesa azalduz inguratu zareten norbanako guztiei, herritarrei. Azken finean, zuen parte hartzerik gabe, ezinezkoa litzateke gu hemen agerraldi honetan auziperatuak ondoan libre ditugula agertzea. Mila esker guztiei. Zuzuratuek, Josuak da Miren Josuk, hauziaren balorazio txiki bat, eta bere nintzak egin dizkigute. Pasatakoak 8 urte luze izan dira, eta hauen barne, azken urtea, ia urte osoa, epaiketa hasiko zela jakin genuenetik haren luzeagoa. Luze, bertan izandako sentipen eta bizipenak asko eta mota askotakoak izan direlako. Askotan, sentipen eta pentsamendu ezko bat, gaientzen saiatu bazaizkigu ere, bizitza alik eta eran normalenean egiten saiatu gea. Baina hau, eskertza egiten di bat denez, ordoa gure eskertzaren arrazoia. Urte hauetan eta batez ere epaiketa hasi zenetik,
zuen elkartasun eta babes ekimenen bitartez, jasan behar izan dugun egoera desberdinei aurre egiten lagundu diguzuen. Transmititu diguzuen itxaropen eta indarra beharrezkoak izan dira eta euskarri izan dira orain gauden lekuan egon ahal izateko. Zuek egindako lanak badu bere balio erantsia. Ez bakarrik epaiketa eta bere ingurukoak baikorki eta duintasunez gainditzea lagundu diguzuelako. Baizik eta udalbiltzaren lana eta balioa eta eskubideen defentsa kalean bizirik mantendu dezutelako. Gurekiko babesaren bitartez, herri honi zorzaizkion eskubideen defentsaren aldeko lana egitea lortu dezute. Beraz, mila esker, gu hemen egotearen arrazoietako bat zuek eta zuen lana delako. Eta epaia izan dena izango ez balitz ere, gugandik gertu egoteko prest zaudetelako. Soluzioa lortu bali bada, mazuei eskarrere bada, eta eskarreriko hainbat herrietan egintako lanagatik, eskarreri osoan nazio batuaren aurrean, edo lokalo parlamentuaren aurrean, salaketa horri asintu zuten nimila autetxean dugu eskera, azterria nahi diaspora, nahi Europa, nahi Katalunian, nahi Madrid, bertan ere, jasutako elkartasun eta babesagatik, horrek sortu duena da, batean irudikatzea, kasu honetan justizia egitea absoluzioa dela. Eta epaia horretara dator, epaia ez komentatuko, nahiko interesgarria da, baina guri absoluzioa emateaz gain, oso interesgarria da, bertan egiten dut eta ematen pamen, Auzitegi Nazionalekin etortzen diren epaietan oso arraro delako horrelako baieztapen zorrotzak eta senduak ikustea. Eta guretzako normala diren gauzak, gutxieneko demokratikoak direnak, epai horretan idatzita hartzen dira. Eta horrek harri-garria egiten du. Harri-garria egiten du esatea direz epaiak, eremu politikoa ez denetekela penalki epaitu, da politikoa eta beste gauza honela arlokena da, udalbiltza legitimoa dela, zilegi horrela konstituzioarekiko desadostasuna, Espainiak konstituzioarekiko desadostasuna, eta inkluso konstituziori aldatzeko edo estatus politiko juridiko aldatzeko edozein ekimen politiko zilegizkoa dela, hauteskundeetara herri plataformak sortzea hauteskundetarako harri plataformak sortzea eta da delitu, zientzera delitu kontsideratu, horrelako hau eguretzako oso normal direnak, eta zientzik horrelakoak entzutea oso arraro egiten dela, amigoz, idatzita, nade. Ipaiak hasi guztia ematen du, bai, bertan egonaren hori pertsanako, eta baita eta aldatzikoa dena, instituzioarekiko, azken batean, Euskal Herriak, aro modernoan, ezikuen ireneko instituzio nazionala ez. Zapuzkoa izan da, urte hauetan ez du iaia funtzionatu, eta neko behukena eta bera gure gogoa, eta gure asua hori gure gogoa, atozen ez horren urtze politikoan, hautezkundeak egin eta gero, gero da pintza, ireki bat, zabal bat, amintz bat, batzen jarri da bila, esplerriko erri guztien arteko auzolanak, eta kolaborazioa guztatu behar izateko. Eta zeni gogoratu nahi dut, epai honekin, aurretik egon dira beste epai eta batu, baita ere soluzioa lortu behar. Eta gogoratu nahi dut, nahi dutzen ere, espetxean urtea pasatu dituzten nahi kataziriko gaztea, epaitu horatu nahi dituzte momentotan espetxean alde menetotzila eta menetotzila eta menetotzi kasuko epaituak eta zehortuak, horatu nahi dut azia eskatasunak eta zehortuak lagunak baita ere, espetxean alde menetotzenetan, eta den guzti hauek ekimen politiko kutsak egitea adik, ekimen politiko utxak egitea ari espetxan dure. Ekaion egizteneko eta arrazoiekin, guztiek, kalean egunako dukete. Baso dut zuratekin. Hora,
espero ezagune odako epaiak etorkizunera berriera ere, horreizago gertatzea, lehenago gertatu dira bilega bekeriak ez duzen duan izatea, eta zematen herri honek urratxak eman ditzen bai bakeruz, bai normalizazio politiko politiko. Zematean, beste egoera bat eta beste eszenario berri bat zabaldu alizateko, zenak urratxak eman balitu. Eta hona, nik, hau da, zera esterak.